Kaixo, arratsalde on danoi, mila esker, gaurko arratsaldean Mutrikuko Xabier areto honetara hurbiltzearren. Inigo Agirre nauzue, Ruben Andonegi hemen, gurekin dagoen Ruben Andonegikin batera, gara ekologia batzordeko zinegotziak. Gaur gatoz aurkeztera natur jardunaldien bigarren hitzaldia. Lehenengoa ia zein ginen abenduan, eta gaur energiai buruzko hitzaldi bat aurkeztera gatoz. Europar Batasunak, dakizuen bezala dago murgilduta transizio energetiko baten bidean. Horren inguruan ateateu legedi bat estatu guztiak, Europar Batasuneko estatu guztiak bete behar dutena. Gutxi gora bera, zertan datza, enbiar dugu. Imaginatuko dezuen bezala, da, energia fosilak alde batea utzi, petrolea eta guztionek alde batea utzi, energia aurreztu, eta energi berriztagarriak erabili. Gero aitorrek zuzendoko dit, oin esaten nagoena, legedi hori, estatu danak esan duten bezala bete behar dute, eta gero estatuakin batera Eusko Jaurlaritzak eta udalak baita ere bete behar dugu legedi hau egokitutan dudai gabe udal bakoitzek eta erakunde bakoitzari. Orduan, Mutriku udalak badauka alde batetikan bete egin behar du Eusko Jaurlaritzan sostengarritasun energetikoan deritzon legia bete egin behar du. Hor daude gauz batzuk, tal batzuk bete behar dituenak, eta gero honetaz gainera, udalak daka borondatea apostu bat egiteko energi transizioaren inguruan. Hau da, beste eredu energetiko baten inguruan. Eta hau da, testu inguruan non, gure gaurko islaria, Aitor Urresti González, ekarri dugu nona. Bizkat kokapen bat eskaintzeko eta aukera proposatzeko neurri baten, ez? Aitor Urresti González, ingeniaritza industrialean doktorea da, energi berriztagarrietan aditua eta Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea. Non, Gipuzkoako ingeniaritza eskolako Eibarko atalean irakasten duen energia berriztagarrien ingeniaritzako graduan. Unibertsitate laborala dan eraikin hortan. Esperientzi luzea dauka energia alorrean, bai enpresa mundutikan eta baita unibertsitatekin. Azken urteetan dabil oso nahiko tinko dabil eraikinen aurrezte energetikoaren inguruan. Eta maila orokor baten sistema energetiko baten transizioaren inguruan, bai ikertzen eta bai lan egiten. 2019-tik 2021 batera egon zen Balear uhartetan lanean, eta izan zen bertako gobernu autonomikoko energia eta klima aldaketako arduraduna. Berriz bueltan etorri izan, ona, unibertsitate mundura, eta orain, bere unibertsitateko lanaz gainera, parte hartzen du, eta eragile ezberdinekin parte hartzen du, modu berezi baten, gure energia, eredu energetiko bat, berri baterako lan egiten duen plataforma baten barnean. Honekin batera baita ere, igandero, Euskadi Irratian, irratsaio bat dauka. Biastero da. Oingoan tokatzen da barri. Hori. Eta zerri buruz aritzen da? Ez bakarrik energia, baizik eta iraunkortasuna. Orduan, gaurko hitzaldia 3 oinarri edo 3 ardatz izango ditu. Alde batetikan Aitorrek egingo du kokapen orokor bat, klima aldaketa eta energia, transizio energetiko baten beharra. Horri buruz arituko da. Gero ja Mutrikura fokalizatuko du hitzaldia, eta eskainiko digu hausnarketa batzuk Mutrikuko herriko egon daitezkeen energia berriztagarriak ezartzeko potentziala eta aukerak. Eta azkenik arituko da herritargo parte hartzen inguruan. Hau da, zer egin dezakegun transizio energetiko mundu honetan edo mugimendu honen barnean herritarrok. Autokontsumo partekatua eta tokiko energi komunitateak horrein inguruan.
Beraz, ja, lagatzen diot hitza Aitor mila esker, egon gara oso zoramen handi izan zen, abenduan etortzeko eta bueno, azkenian, eskertzen dugu, gidezun prestutasuna, ona etortzeko, eta, bueno, zurea da hitza. Vale, eskerrik asko. Ai. Lagunen artean beti ondo moldatzen gara eta beharreko tokiak eta aurkitzen dugu sonelako itzalitarako are gehiago indik be. Bueno, lehenik eta behin eskerrik asko, ez bakarrik gonbiteagatik, baita ere, ona hurbildu zareten hori, saiatuko naiz salik eta, bueno, ulergarrien egitera itzaldia, zen energian alorrean hor inguruan daudeneko elementu asko nahiko kompleksuak dirala esatera ni joan, baina askotan nahiko kompleksuak egin ditugu, teknikariok baita ere, eta horrek baita ere, bueno, ez dago asko errazten, ez? Baina, bueno, ja inigo komentatu dago gutxi gora bera, itzaldia zenolako izango da, ez? Nik uste, lehenik eta behin argi euki behar dugula, honen nahi badau, bale. Zein dan gure testu ingurua, ez? Argi eta gerian da, klima aldaketa egia bala, baina ez da bakarrik etorriko dala klima aldaketa, baizik eta ja klima gaur egun aldatzen dagoela, eta ez dagoela bakarrik aldatzen gaur egun, ez dakit, basamortuetan, eta baita ere hemen bertan mutrikun egunero, edo urtetik urtera bagoaz ikusten gero eta elementu gehiago, ez? Zeintzuk nolabait agerian uzten daben klima aldaketa hemen dagoela, eta baita ere nahiko argia da zendan klima aldaketa honen arrazoia. Eta mendik argi daude negutegi efektuko gazak dauzkagula, ez? Bereziki CO2, baina horrekin bat beste gaz batzuk daude, ez? Agian bigarrena garrantzian izaliteke metanoa, gaz naturalaren parte bat dana, parte garrantzitsu bat, ez? Hau hemen agertzen dana da, bueno, azken 1980etik, hau da, azken 30 urteetako, Euskadiko autonomia erkidegoko CO2ko isuriak, ez? 1980ean hasten gara, hau da nolabait erreferentziako urtia, ez? Nazioarte mailan erabaki izan da, beti konparazioa urte honekin egiten dela. Eta dator, bere garaian Kiotoko protokolotik, eta hortik ja ez da mugidu. Orduan, ordutik behiratzen badugu, ikusten dugu urte batzutan gorak egin dagoela, nabarmen, eta gero, 2008-9ko krisialdia dela eta jaitzi egin zen, baina gero ez da larri errekuperatu autonomia erkidegoan, ez? Hau nahiko interesgarria da, zeleku askotan, krisialdi ekonomikoaren ondorengo errekuperazio ekonomikoak berriz ere goraka bultzatu zituzten gaz hauen isuriak, eta hemen gurean ez da alakorik gertatu. Pizkat argiago ikus daigun, hau da, erreferentzia honekiko zelan gabiltzan, ez? Hau da, azkenengo datuak dira, 2019koak usteot, eta, bueno, ja bagabiltz, erreferentziako urtearekiko, betik. Eta hau zer da, ondo dago, gaizki dago, bueno, nora iritzi beharko ginateken, ez? Une honetan, Europar Batasunak, hartu dauaneko helburu hartuko bagenu, eta gurera pasau, hemen berdez agertzen daneko lerroraino iritzi beharko ginateke urrengo 10 urteetan. Hau da, 30 urteetan lortu izan duguna izan da nolabait orekatzea eta abia puntura ailegatzea pixkat berau, eta oin egin beharreko esfortzua nahiko handia dela argi dago, ez? Lan nahikoa daukagu eta ez bakarrik guk, ez bakarrik Euskadi, ez bakarrik estatu mailan, baizik eta Europa guztia. Eta pentsatu behar dugu gainera, hemen ez doala jarri, baina 2050era begira, isuriak ehuneko 80eraino murriztu beharko genituzkela, hau da. Iaia hemen zerotan ibili beharko ginateken. Orduan, hortzeia, oraindik ere esfortzu handiagoak, ez? Bale, negutegi efektuko gazak arazoa edo nolabaiteko arazoaren arrazoia badira, non sortzen dira gurean. Hau da, baita ere, inventario baten bidez, nondik datozten, ez? Gehien ikusten dugu zanak, bereziki hemen, eren bat baino gehiago, garraioa suposatzen dau, eta gero, ehuneko 30 pizkat gutzio industria. Hau dira, bereziki, negutegi efektuko gaz gehiago isuritzen dituzteneko sektoreak.
Gero dago hemen energiaren transformazioa deitzen dana, hoi dira zentral termikoak, bereziki gurean gehien emititzen dagoena boroako izango litzateke, gero Bilbon, Santurtzin hor ziklo kombinatu pare bat dauz, eta baina normalean ez daude horren beste martzan, da boroa gehien da bilena. Baina, 13%, eta gero adibidez bizitegiak, etxe bizitzak, bakarrik emisio guztien 8% suposatzen dabe. Oin, kontuz, honek ez dago esan nahi, guk norbanakoek bakarrik 8% emititzen dugunik. Zen, guk baita ere, besteak beste, leku batetik bestera mugitzen gara, beraz, garraioarekin lotuta baita ere emititzen dugu, eta guk baita ere produktuak erosten ditugu, beraz, hemen industriaren parte bat baita ere, guk sortua da nolabait, edo guk eraginda, eta ez dakit zerbitzu batzuk baita ere disfrutatzen ditugu, eta orduan hemen 7% beste parte bat baita ere suposatzen dugu, ez? Orduan hemen ez da horren erraza esatean norbanako batek bakotzak Euskadin zenbateko benetako emisioak sortzen ditu. Hau ez da bat ere erraza. Klaro, hemen behiratuko bagenu energiarekin lotutako emisioak zeitzuk diran, ikusten dugu garraioa azkenean energia dala, hau da, erregai bat, edo kotxe elektrikoa daukanak, elektrizitatea erabiltzen dugu, industrian bereziki erabilera guztiak energiarekin, emisio gehienak energiarekin lotuta daude, etxe bizitzetan baita ere energiaren transformazioa energia da, hau da, bakarrik kanpoan utziko genituzken hondakinak, eta hau da, hortze baita ere, kakotzen bat jargeinke, eta nekazaritza, abeltzantza, eta lehenengo sektore hau, ez? Hortze baita ere parte bat, baina parte txiki bat baita ere energiarekin lotuta dago, baina hortze emisioak gehiago badira, bai aberen, sortzen da beneko metanoa, eta hortaz aparte baita ere nekazaritzarako, hor erabiltzen direneko, ongarriak eta baita ere nitrogenoarekin lotutako beste gas batzuk sortzen dituzte. Baina energiaren, emisioen 80% baino gehiago energiarekin lotuta dauz. Orduan, egin beharreko esfortzu hau, argi dago, energiaren sektorea aldatu gabe ezinezko izango dela. Energiarekin nolabait zerbait egin behar dugu. Energia zelan kontsumitzen da gurean. Berriz ere, ikusten badugu sektoreka, bereziki garraioa da gehien kontsumitzen dagoena. Eta hau nahiko arduragarria da, zen hau azken hamarkada erdian gertatu daneko prozesu bat da. Sektore guztiak garraioa ez ezik, egon dira edo berain kontsumoa egonkortu dabe, edota murrizten doaz, eta garraioak etengabe kontsumoa handitzen doa gelditu gabe. Orduan hemen nahiko arduragarria da, ez? Garraioa izan da, oin dirala 10-15 urte, hemen Euskadin bentsat ardura gehiena industriaren ataletik zetorren, eta garraioa alde batera utzi dugu, ahaztu dugu, eta gero eta gehiago kontsumitzen dagoeneko sektore bat dala ikusi dugu, eta ez da horren erraza garraioaren sistema eraldatzea. Hemen bereziki argi dago, ez? Industria eta garraioa, baina baita ere etxe bizitzek 12% suposatzen dabe, eta lehen esan bezala, etxe bizitzen baita ere parte bat garraioarekin lotuta egongo litzateke, ez da horren erraza esatea, guk bakarrik sortzen dugu edo kontsumitzen dugu energiaren 12%. Ez, guk baita ere beste kontsumo batzuk eragiten ditugu, eta beraz, hortzen nolabait ez da horren erraza alako datu kategoriko bat ematea, ez? Eta nondik edo zeintzuk diran erabiltzen dituguneko iturriak. Bereziki oraindik ere petrolioaren eskutan gauz. 40%, kontsumitzen duguneko energiaren 40% petrolioa edo izatez gehiago petrolioaren derivatuetatik badator. Hau izan litzateke gasolina, diesela, gasolioa, fueloila, butanoa, propanoa, guzti hauek, gas naturala ez, gas naturala beste hemen 37% izan litzateke, beraz ikusten duzue, gutxi gora bera, energiaren 80% Euskadin kontsumitzen duguneko energiaren 80% bereziki erregai fosiletatik datorrela, baina, gero badago, 10% bat badatorrela elektrizitatetik, hau zer da, bada beste inguruko lurraldetatik
datorkiguneko elektrizidadea, bale? Guk kontsumitzen dugu, hemen sortzen duguneko baino elektrizidade gehiago. Orduan, hori 110 zauritzateke eta berriztagarriak bakarrik 9. Estatu mailan 20. Hau da, Euskadin, gure norbanako ikuspegia dala beti oso aurrerakoiak, oso modernoak garala eta oso berdeak eta asko arduratzen garala gure inguruaz eta energia berriztagarrietan benetan negargarria da. Zegatik bereziki ez dalako bakarrik 9 daukagula bakarrik, ez gainera, guk badaukagu energia berriztagarrietan enpresak eta gainera nahiko enpresa punteroak mundu mailan, guk badaukagu ezagutza baita ere, badaukagu kapasitate nolabaiteko industriala energia berriztagarrietako instalazioak eta gauzatzeko, eta ez dugu zaiten. Orduan hortze, nik uste nahiko, zalantzagarria dela nolabait orain arte egindako apostua zenolakoa izan da. Guzti honekin, argi dago klima aldaketa eta energia oso lotuta daudela geurian, hau esan biot, hemen energiarekin emisioak, energiarekin lotutakoak 90% dirala, baina mundu mailan datuak antzekoa dira, kasu hortan mundu mailan gutxi gora bera 3 laurden dira, ez da heltzen 90%eraino, baina noindik ere negutegi efektuko gazen gehiengoa energiarekin lotuta dago. Ez da gure kasu espezifikoa da horren altua izatea. Baina beste leku guztietan alakoa gertatzen da. Duan, alde batetik jakin badakigu geure egoera krisialdi edo larrialdi klimatiko batena dala, geurian, eta gainera hemen kostaldeko herri baten ikuste dut, gero eta gehiago ikusten dugula negutan, noizean behin ekaitz nahiko bortitzak etortzen diala eta nahiko arazoa sortzen dauzala bai kostaldean, eta hori gero eta gehiagotan gertatzen jungo da eta gainera gero eta bortitzagoak izango dira. Orduan hortze, nolabait hori agerian eduki behar dugu, ez? Eta orduan bada garaia, izatez garaia pasau da, baina egunen baten hasi beharko gara gauzak egiten, ez? Ekintzatara pasatzen. Negutegi efektuko gazak badira, klima aldaketa sortzen dutenak, argi dago hauek murriztu behar dugu zala, eta beraz hemen sistema energetikoa eraldatu behar da. Hau argi dago, ez? Hor dago nolabaiteko gakoa. Erregai fosilak alde batera pasau, eta energia berriztagarrien aldeko apostu argi bat egin behar dugu ja, bengoz, eta hemen, nolabait, trantsizio energetikoaren kontzeptua sartzen daneko lekua, ez? Baina normalean trantsizio energetikoa esan eta jende guztia pentsatzen dagoena da bakarrik energia berriztagarriak. Bueno, haratago joan behar gara. Trantsizio energetikoa ez da bakarrik, nolabait, ikatzak kendu eta egurra sartu, edo gas naturalak kendu eta panel fotovoltaikoak jarri. Haratago beste aukera asko daude, nolabait, gaur eguneko sistema energetikoa guztiz eraldatzeko. Zen pentsatu behar dugu gure sistema energetikoaren arazoa ez dala bakarrik negutegi efektuko gazak. Beste arazo nahiko badaude eta beraz, saiatu beharko inateken baita ere beste arazo guztiak nolabait, hauek baita ere aldatzen, ez? Eta gero beste kontzeptu interesgarri bat, ez? Egokitzapen arana. Gazteleraz adaptazioa deitzen da, eta askotan gero eta gehiago entzungo dugu, eta gero eta gehiago agian larregi jakin gabe, gaur egun egiten ari gara, ez? Jakin badakigu nolabaiteko inpaktu batzuk sortzen ari dirala, eta horien aurrean gure lurraldean nolabaiteko azpiegiturak prestatu beharko ditugu, adibidez, olatuen tamaina gora doan einean, portuan eta gauzak aldatuz. Hori zauritzateke egokitzea. Eta hau, gero eta gehiago ikusiko dugu, eta izatez Eusko Jaurlaritzatik oinarte egiten zen eraginkortasun energetikoaren plangintza, eta orain egin dabe barria da trantsizio energetikoa eta klima aldaketarekiko adaptazioa. Bi ideiak aldi batean sartu dabez dokumentu bakar baten. Hondik ez da onegia, baina nahiko azkarrein dabela nabaritzen da. Nik esan bezala, trantsizio energetikoa, energia iturriak aldatzeaz aparte, haratago joan behar dugula, nik zelan ulertzen du trantsizio energetikoa, eta nola diteko hausnarketa partekatu bat da, ez da bakarri neuria.
Hor ikusten baduzue, ordenean jarri ditut. Lehenengoa, kontsumoa murriztu, vale? Aurreztea. Behar duguneko baino energia gehiago kontsumitzen ari gara. Orduan, hori izan litzateke lehenengo ideia. Lehenengotan pentsatu behar dugu zelan eta nola kontsumitzen dugun energia eta benetan zeintzuk diran gure benetako beharrak. Gero eraginkortasun energetikoa, hau da, behin dakigunean zenbat energia kontsumitu behar dugun, hau modurik onenean egitea eta galera txikien dauzkateneko prozesuen bidez egitea. Adibidez, argiak, LED argiak izatea. Lehenengoa da, gela batetik irtetzen garenean argiak itzali, eta bigarrena da, erabiltzen dugu zaneko argiak, harik eta eraginkorrenak izatea. Vale? Eta gero, hirugarrena energia berriztagarriak. Eta pentsatzen baduzue, jende gehienak trantsizio energetikoa esaten dugunean, hirugarren eradoa zuzen, ez, bere burua, energia berriztagarriak. Panel batzu jarri eskero edo ez dakit zer, bueno, hori agian ez litzateke izan beharko abia puntua. Baina haratago, trantsizio energetiko honetan, den esan bezala, sistema energetikoak une honetan, arazo nahiko euki badauzko, eta hauengan baita ere eragin behar dugu nola baita. Eta hor, agertzen dira, beste bi kontzeptu, ez? Bidezko trantsizioa eta energiaren demokratizazioa edo demokrazia energetikoa nahi baduzue. Bidezko trantsizioa zer da? Une honetan, sistema energetikoa aldatzen dugunean, hor bereziki industrian aldaketa batzuk sortuko dira, eta besteak beste, adibide nolaiteko gertuko komila artean, bat jartzearren, egunen baten boroako ziklo kombinatua itxiko da. Eta bertan dauden lagileekin zer egiten dugu. Gu ja argi daukagu egunen baten itziko dala. Beraz, azgintezke ja gaurtik pentsatzen langile hauek zenolako irtenbide aukiko da ben beraien etorkizunean. Eta gainera jakindakiguna da normalean energia berriztagarriek energia unitateko lanpostu gehiago sortzen da bezala. Hasi beharko ginateken nolabait halako planteamendu bat egiten non langile horiei ja irtenbidea bilatzen hasten garan. Baina haratago bidezko trantsizioa ez da bakarrik nolabait inor bidean ez ustea, lan esparruarekiko haratago joan behar dugu, ez? Gaur egun gure sistema energetikoak jende asko utzi dau bidean. Eta hor dago, pobrezia energetikoa nahiko egoera larria gala eta gure inguruan gertatzen da, eta gainera, hemen oian adokagu eta hortaz zerbait jakin badaki. Orduan, baita ere, pentsatu behar dugu, trantsizio energetikoa egiten dugunean, egoera ahulean daudeneko familia baita ere, nolabait barneratu behar ditugula. Eta pentsatu behar dugula, dirua daukagun ontzat oso erraza da pentsatia, banik panel batzu jarriko duaz neuretzian, baina dirurik ez daukanak zelan egingo dau. Bale, hortan baita ere pentsatzen hasi behar gara. Eta haratago ez bakarrik hemen gurean gertatzen direneko arazoak, baizik eta nazio arte mailan baita ere, energiarekin lotuta tentsio eta gatazka asko sortu dira, eta hauek baita ere nolabait landu beharko genituzke. Energiaren demokratizazioa pixkat haratago doago, gero, gehiago aipatuko dut, baina azkenean dago une honetan sistema energetikoa gutxi bakar batzuen eskutan dago, enpresa oso handiak, eta energia berriztagarriek daukateneko abantaila da, nahiko modularrak dirala, nahiko txikiak, eta orduan nolabiteko eragile gehiago sartu gaitezkela sistema energetikoaren parte izatera. Ta honek nolabait baita ere eskubideak zabaltzen ditu, alde batetik, eta gainera eragile gehiago sartzen diren heinean, sistema hori demokratikoagoa izan liteke. Ez dau, inork ez digu ziurtatzen izango danik. Orduan baita ere hortze nolaiteko ikuspegi politiko eta baita ere legedi eta araudiaren ikuspegitik esparru nahiko interesgarria dago hor zabaltzen hasten dana. Eta hortze besteak beste gero amaieran ikusiko dituguneko aukerak dauzkagu. Hau da, guk geu zelan sartu gintezken eta zelan izan trantsizio energetiko honen parte. Pizkat, aztertzeko, eta hoi indirala 3-4 urte,
Debabarrenerako Eibarko eskolan egin genuen azterketa bat, ez? Debabarren auzoan, energia berriztagarriak erabiltzeko zenolako potentziala egon daiteken aztertuz. Da nahiko hausnarketa teorikoa komila artean, eta beraz nahiko gainetik hartutako datuak dira, baina bai rango bat ematen da dela, ez? Eta orduan bai konparatzeko balio dagoala esateko, bueno, alde batetik, zeintzuk diran interes gehien euki dezaketeneko energie iturriak, eta haratago gainera, nahiko eukiko ote dugu edo ez, geurean propioan eskualde mailan behar duguneko energia guztia sortzeko. Hau da ideia. Eta bueno, hau egin genuen nahiko tokian toki. Hau ikustaizuen hau Mendaro da, eta hau lehenengo irudi hau da, Mendaroko geotermiaren azterketa. Eta eraikinez eraikin, behiratzen genuen, eraikinan inguruan, sistema geotermiko bat jarri eskero, zenbateko energia atara genezakeen, eta guzti hori junginen eraikinez eraikin zenbatzen. Vale? Hau adibidez, bioenergiaren kasua da, eta hemen, ez dut esango zuaitz, baina kasi. Hemen ikusten dozuena da, inventariotik erabilgarria daneko biomasa, egur bezala. Gero ja, espalak, peletak, edo zeren bidez erabiltzen zain ja hori beste bigarren atal baterako izango litzateke, baina hemen bereziki pinurradiata daukagu, da gehien dagona, eta badago hemen ja nolabait, plano baten gainean, agerian zeintzuk diran baliagarriak direneko guneak, eta gero hortze, ikusi beharko genuken, zatez ez da biomasa guztia aplikatzen, erabiltzen, baizik eta modu sostengarrian, hau da, bir sortzeko moduan, zenbateko energia atara genezaken aztertuta, ez? Hau eguzki energiaren atala da, hemen fotovoltaika eta termikoa egin zidan alde batera, hau ermua da, eta hemen, kasu honetan, gero azalduko tobeto, baina bakarrik kalkulatzen genuen eraikinen teilatuetan bai fotovoltaika edo eguzki energia termikoa ura berotzeko sistemak jarri eskero zenbat energia sortzen genuen. Vale, gero aukera badago beste landetan eta beste nolabiteko sistema jartzeko baikere eta energia gehiago sortzeko. Baina galdera honetan askotan da, nahikoa daukagu bakarrik teilatuekin edo baita ere landagunetara joan behar gara eta hortze instalazioak jarri. Bueno, guztioneaz, hau da potentziala eta, bueno, gigabati ordu bat zer da inork ez daki, ez da nik, ideia bat euki badaukot, ez da, baina hemen dauz, hemen esan behar, mini hidraulikaren datua nahiko arraroa dela, ez hau oso ziur ongi dagonik, larda, baina izatez mini hidraulika, naiz eta potentzial altua auki, egia da ibaietan azpiegiturak sartzea ez dela horren alde batetik erraza, ez da ingurugiroaren ikuspegitik horren logiko askotan. Beste gauza bat da, bere garaian egin zireneko ur jauzi batzuk berriz ere birgaitzea eta berriz erabiltzea. Hori beste elementu bat da, ez? Baina, bueno, hidraulikan potentzial asko dago, zen nahiko ibai dauzkagu, geurian eta gainera malda hundiak eta beraz, hor jauzi asko egin daitezke, baina hortze nolabait zalantzagarria da alde batetik datua itzela alako eta baita ere, ez da horren erraza, ez? Baina, beste modu baten ikusten duguna da hemen urdinez dagona dira elektrizitatea sortzeko aukera ematen dabezaneko energia berriztagarriak eta gorritan dira beroa emateko. Vale? Agerian da eta energia berriztagarrien, mundu honetan lan egiten dugun gehienok, jakin badakigu, etorkizuna bereziki elektrikoa izango dela, baina oraindik ere, kasu batzutan, interesgarriagoa da baita ere zuzenean beroa erabiltzea. Haidez, etzeko ura berotzeko edo etzea berotzeko. Biomasa eskuragarri badaukagu eta tokiko biomasa bada, interesgarriagoa izango da beste aukera batzuk baino. Vale? Orduan, nolabait, kasuz kasu aztertu behar da zein dan kasurik onena. Bueno, hemen, bi barra hauek dira eskualdeko kontsumo energetikoaren estimazio bat. Ez daukagu
oso ondo zehaztuta, beraz, estimatu egin dugu, Gipuzkoako kontsumo ertainarekin, eta da bakarrik, etxe bizitzek kontsumitzen da beneko energia, eta hau izango litzateke, sistema guztia, etxe bizitzetaz aparte, baita ere garraioa, industria, hemen nahiko gune industrial asko daukaguz, emateko energian eskaria daukaten. Ikusten dozuenez, egia da, biziteietarako, nolabait, komila artean, bakarrik, eguzkien energia termikoa jartzearekin nahiko izango litzateke, hau ez da logikoa, zen eguzkiak, bere prozesuak dauzka, neguan ez dago ia, gabaz ez dago, bilteiratu behar da, ez da horren erraza, baina, nolabait, teknologia guztiek, eta guztien kombinazio batekin, beharrezko energia lortuko genuken, ez bakarrik bizitegietarako, hau da, ez bakarrik etxeetarako, nolabait, eskualdeko erabilera guztietarako. Zen, behiratzen badugu, lurreko eolika, gehi itsas eolika, gehi itsas energia, hau ez da hemen daukasuneko, portuan daukasuneko instalazio, hau da, undimotriza, daukasunetan boia batzuk dira, muitzen diranak, nolabait, itsasoko olatuak datozten einean, edo guiñako beto, ze olatuak pentsatu eskero, agian pentsatzen dugu, ja justu kostan kontra talka egiten da benean, baizik eta ez da olakoa, baina mugimendu hori aprobetsatuz, energia nahiko sortu daiteke, ez? Baina badaukagu fotovoltaika pentsatu dala bakarrik teilatuetan, teilatuetaz aparte baita ere landagunetan jartzeko aukera egonda hau onditu liteke, eta orduan kombinazioan bat eginda, argi dago, eskualdea Debabarrena nolabait subirano izan litekela energetikoki bakarrik energia berriztagarriak erabiliz. Aratago pentsatuz, gaur eguneko kontsumo energetikoa baita ere murriztu beharko dugula. Ez bakarrik trantzizioaren ikuspegitik zentzuzkoa dalako, baita ere araudiek behartuta egin behar izango dugulako. Bai, Europako klima legeak eta neguko paketeak alde batetik, estatuko klima aldaketa trantzizio energetikoko legeak baita ere, eta une honetan Eusko Jaurlaritzan eta legebiltzarrean egin beharko luketeneko ikusiko dugun noizko daukagun, baina amengo lege propioarekin hortze beti egoten dira kontsumo energetikoa murrizteko helburuak. Beraz, hori egin behar izango dugu eta beraz hau nolabait gutzituko da eta ere errazau izango da. Orduan, lehenengo askotan suertatzen daneko galdera, ez? Energia berriztagarri nahiko daukaguz geurean behar duguneko kontsumo guztia asetzeko? Debabarrenean esan daikegu baietz. Gero pentsatu beharko dugu, itsas eolikak zenolako zentzua daukon eta zenolako tramankuluak diran, lurreko eolika baita ere zenolakoa da, baian mini eolika izan liteke aukera, agian fotovoltaikarako landaguneren bat baita ere erabili beharko dugu, hor beste elementu asko daude sartzeko, ez? Eta hori ja nolabait joan beharko litzateke kasuz kasu aztertzen. Baina egia da potentziala egon badagola eskualde honetan. Eta hori kontutan izanik, zelan egin daikegun, ez? Tamen nolabaiteko elementu orokor batzuk planteatuko ditut, une honetan araudiak albiratzen dauzanak, ez? Zeintzuk izango liratekeen nolabait aukerak, bakoitza baita ere trantzizio energetikoa abiarazteko ez norbanako bezala baizik eta gizarte modu baten, ez? Lehenik eta behin, kontutan hartu behar dugu sistema energetikoa guztiz eraldatu behar dela, gaur egun dagokaguneko ohiko sistema energetikoa oinarrituta dago instalazio handi batzutan, instalazio handi hauek, pentsatu daikegu, Boroako ziklo kombinatuan, baina baita ere ez dakit oizeko parke eolikoan, oso instalazio itzela da, oso handia, inbertzio handiak behar ditu, eta honek alde batetik behartzen dago sistema zentralizatu bat eukitzera, hau da, generazio edo sorrera nukleo zehatz batzuk, eta gero hortik energia sare baten bidez bideratzen da leku guztietara. Honek, inbertzio handi hauek egin beharrak, bai behartzen dago horratzean enpresa handiak egotera. Ezin dugu egin gauza askotarako gaur egun egiten dan bezala crowdfunding bat egin, ez dakit, liburu bat argitaratzeko, ez hau ez da liburu bat argitaratzea, hemen, milioika euro behar dira honelako zentral bat egiteko. Beraz argi dago hemen, une honetan, modeloa eredua hau izango balitz,
bakarrik enpresa handietarako modelu badala. Enpresa handi hauek argi dago oligopolio bat sortuko da bela, eta sortu da bela, eta gainera kontutan hartu behar dugu honelako sistema bat eraginkortasun basuko sistema bat dela. Hau da, bidean energia asko galtzen da. Besteak beste, hainbat kilometrotan sare elektrikotik elektrizidadea ekartzeak hor galera batzuk daudelako. Gutxi gora bera, energiaren 1,10 galtzen da sare elektrikoan, 1,10-tik 1,15. Ba hori, gure tokian bertan sortuko bagenu, zuzenean 1,10, 1,15 aurrezteukiko genuke. Vale, orduan, nahiko eraginkortasun basua suposatzen da, baina aratago, beste arrazoi tekniko batzuengatik, baita ere eraginkortasuna nahiko basua da. Energia berriztagarriekin zer gertatzen da? Nik bi adibide jarri ditut lehen, bata zan ziklo kombinatu bat gaz naturara etzen dauana, boroakoa, eta bestea zan energia berriztagarrietako bat, parke eoliko bat, oiz mendian. Vale. Energia berriztagarriak modularrak dira. Nik eukin eike, 5 megabatio eta 150-200 metroko altuerako haize errota bat, edo eukin eike, sistema txikitzu bat, unelako tamainakoa, emoten dauzanak, 3-5 kilobatioa gian etxe baterako nahikoa dana. Vale? Hau da, oso tamaina hondian. Eta fotovoltaikara bagoaz, bat plakak dauzkagu, eta segun eta zenbat plaka dauzkagun, energia gehiago edo gutxiago sortzen dugu. Vale? Ordan oso modularrak dira. Nolabait honek, albiratzen dagoena da eskaeraren arabera dimentsionatu daikegu zala, eta beraz, kontsumitzen dan puntuan bertan energia ekoiztu. Eta hortze, transferentzia edo garraioko galerak desagertzen dira, eta beraz askozaz be eraginkorragoak gara. Gainera, tamainan arabera moldatu albadira, nolabait, enpresa bakoitzak, eraikin bakoitzak, zerbitzu bakoitzak, bere tamainako instalazioa egin leike, eta bere tamainako instalazioa nolabait, bere tamaina ekonomikoko instalazioa baita ere bada. Vale, instalazio fotovoltaika bat, etxe baterako une honetan zeizan liteke, 3.000, 4.000, 5.000 euro. Ez da dirutza, dirua da, baina ez da dirutza, hau da, kotxe batek askoz gehiago kostaten dago, eta inork ez dago pentsaten kotxe bat zenbat urteetan amortizatuko dagoan, ez? Baina fotovoltaikarako hori bai pentsaten dugula, zenbat urteko inbertzioaren itzulera aukiko dugun. Bueno, kasu honetan, ja asko merketu da, dira 20 urte hasi nintzen fotovoltaikan munduan, eta une hortan askoz be garestiagoak ziren, 3 gutxi gora bera, ointze asko merketu dira. Beraz, nolabait, tamainarekiko aproposak direneko inbertzioak baita ere albiretzen dauz, ez? Ta honek ja, lortzen dauz sistema banatu bat eukitzia. Hau da, hainbat, ekoizpen puntu desberdin, lurraldean sakabanatuta, baina ez da bakarrik ekoizpen puntuak, baita ere, jabegoa sakabanatzen hasten da. Ta ja ez dira bakarrik 4-5 enpresa, baizik eta 5.000, 10.000, 70.000 eragile sistema energetikoan. Orduan ikuspegia zeharo aldatzen da. Honek albiratzen dago beraz, Narbanakoen eskuetan instalazioak eta sorrera medioak egotea, eta gainera lehen esan bezala eraginkortasuna nabarmen handitzen da. Eta ez da nabarmen handitzen bakarrik garraioko galerak desagertzen dialako, hau nahiko prozesu nik ez dakit hau psikologoek edo aztertu beharko da bez, baina normalean, honelako instalazio bat jartzen dauanak, jakindakinez zenbat kostatu dauan, automatikoki badaki bere elektrizitateak edo bere energiak ze kostatzen dauan. Eta zentzuzko modu baten hasten da erabiltzen. Ez ere ingabe, jakingo dago adibidez instalazioa panel fotovoltaiko batzuk dirala, labadora jarriko dagoala eguerdian eguzkia egiten dauan egunetan. Automatikoki. Ez ere esan gabe, zeatik, berak ja badakiu ne hortan bere sistema produzitzen dagoala eta ez diola enpresa bati elektrizitatea erosi beharrik, ez? Udan hori nolabaiteko prozesu interesgarri bat sortzen da hortzen. Zelan egin liteke hau? Bueno, badauz, une honetan, 3 sistema, ez? Edo biagian, ze bat lehenengo bia dira nolabaiteko bi ikuspegi sistema berekuak. Autokontsumoa da energia sortzeko aukerarik interesgarriena. Gaur egun, ez da bakarra, baina da interesgarriena. Norberak bere etxean
elektrizitatea sortzen dau. Izan liteke panel fotovoltaikoak, izan liteke mini eolika bat, edo izan liteke agian errekatzo bat dauka, eta eskubidea dauka ur hori erabiltzeko eta ja balizko asko azten jartzen, baina beste edozein energia berriztagarritako sistema baten bidez egin leike. Vale? Zelan egiten dau? Askotan gertatuko da, adibidez, etxe bat bada, eguerdian energia gehien sortzen dau, eta egian pertsona hori lanean dau, eta ez dau energia hori kontsumitzen. Daukan sobera guztia sarera botatzen dau, eta gero badauka berreskuratzeko eskubidea. Vale? Zertatzen da, une honetan, konpentsazio hori, berreskuratze hori, prezio desberdinetan egiten dela. Hortze, nahiko zalantzagarria da, ikuspegi batzutatik, zentzuzkoa da beste batzutatik ez, eta hortze, eztabaida nahiko egon izan zen. Eta hau bai, ez dago bidezaririk, ez dago eguzki peaje famatua, sekulan ez da egon izatez, etxe bizitzatarako, baina kasu honetan ja ez dago inorentzat bez. Vale, beraz, ez dago bidezaririk. Eta hau nahiko interesgarria da baitere. Hau da autokontsumo tipikoa, hau hasi zen indarrean sartzen 2018an, baina 2019an gauza berri bat agertu zen eta zen autokontsumo partekatua. Eta orain ja ez da bakarrik bakotzak bere instalazio propioa daukala, baizik eta instalazio bat eduki daikegula hainbat kontsumitzaileentzako. Nolabaiteko, irizpidea beharra da 500 metroko erradioan egon behar dirala kontsumitzaileak. Orduan, honek irekitzen dago bidea besteak beste herriguneetan, blokeko eraikinetan, menagian, 3-4 pisuko eraikin baten, estalkian, zabaian, teiatuan, panel fotovoltaiko batzuk jartzeko, eta bloke hortako bertan bizi direneko guztiei energi hori emateko. Bale, ja, modu partekatu baten. Baina gainera, 500 metroko erradioan danez, agian, badaukagu eraikin bat, bere orientazioa eta estalkiaren forma dela eta aproposena dana energia sortzeko eta bertan jartzen dugu eta inguruko eraikin guztie ematen diogu. Vale, nolaiteko beste bide asko irekitzen dauz, ez? Eta gainera, mota desberdinetako kontsumitzaileak batu daikeguz. Eta orduan, eduki geinke, bloke baten, beko sotuan agian denda bat dago, bat dendari baita ere, baina agian daukagu, industriagune bat, eta nahiko gertu, 500 metro baino gutxiagotara, etxe bizitzak. Industriaguneko estalkiak nahiko handiak diranak, erabili daikeguz, instalazio fotovoltaiko handi bat egiteko, eta bertan energia emateko, bai, industrietara, eta baita ere inguruan daudeneko eraikinetara. Vale? Beraz nahiko, modu anitzago bater, eta nahiko irekitzen dau autokontsumoko bidea. Beste zerbait esatera ni joan honekiko. Bai. Eta gainera kasu hortan, bai albideratzen dagoela instalazioek baitare anitzak izatera. Vale, nik eukin neike eguzki energiako panel fotovoltaiko batzuk, eta mini eolika guztia batera, eta gainera bateria batzukin, eta hainbat kontsumitzaileei energia hori eman. Nolaiteko malgutasun gehiago albideratzen dau sistema honek. Vale. Eta nolaiteko azkeneko elementua eta gero beste bat aipatuko, baita ere parte hartze beste nolaiteko parte hartze bat dana, baina baita ere intereseko izan daitekena eta tokiko energia komunitateak. Hau azken urtean, ontaz nahiko hitzein izan da, eta hurrengo urteetan asko hitzeingo da honen inguruan. Zer da tokiko energia komunitate bat? Azkenean da, toki baten, eta tokiaren tamaina ez dago zehaztuta, izatez, ez dago ia ezer zehaztuta, bakarrik da ideia bat Europar Batasunetik datorren eta indik ere gure ganatzen ari garanak, eta izatez araudia egitear dago, baina badaude irtenbide batzuk. Non, tokiko eragile desberdinak, eta eragile desberdinak izan daitezke. Bai pertsonak, baina baita ere administrazio publikoak, enpresak tokian bertan zerbait produzitzen da benak, baina baita ere, ez dakit, panel fotovoltaikoen instalatzaile bat, vale? Hau da, nahiko elkarte anitz bat, batzen dana,
teorikoki sistema energetikoa transformatzeko. Honek esan nahi dau, hemen ez dela sartzen bakarrik elektrizidadea edo energia berriztagarriekin energia sortzea. Baita ere sartzen da eraikinen kontsumo energetikoa murriztea. Eta baita ere sartu beharko litzateke garraio sostengarria. Eta baita ere sartu beharko litzateke, hemen agertzen da bezala, gizartearen ikuspegia edo ikuspegi soziala, hobeto esan da, barneratzea, ez? Eta hemen bidezko trantsizioaren ildo horretatik baita ere zigrotasun energetikoaren kontrako norabideko estrategia berriak sortzea. Hau da, guztia oraindik ere egitear dago, eta ideia izango litzateke nolabait alik eta tresna bat izatea benetan sistema energetikoa transformatzeko. Eta ez bakarrik energia sortzeko. Eta hemen, hau da nolabait jarri beharreko harra, ez? Gaur egun egiten direneko edo proposatu izan direneko komunitate energetiko gehienak badira bakarrik autokontsumo konpartitu bat. Ez dira besterik. Eta orduan, hor tresna honek dozkan beste abantaila guztiak alde batera usten ari gara. Duan hortze, badaude, lantalde batzuk baita ere, beste nolako proposamenak egiten ari diranak, eta askotan hauetan, beti esate, nola iteko zarbidea da beti gauza bera. Egingo duguneko, azkeneko elementua da instalazio fotovoltaiko partekatu bat egin. Hasiko gara pentsaten zelan kontsumitzen dugun, nola iteko kultura energetikoa hasiko gara sustatzen, ez? Eta pentsaten bakotzak ze energia kontsumitzen dagoen, zelan kontsumitzen dagoen, non aurreztu lehiken, zelan egin edo zelan aldatu lehiken bere kontsumo energetikoa, nolabait, bai kontsumoa murrizteko, negutegi efektuko gas gutxiago isurtzeko, eta gero ja ikusiko dugu zelan sortzen dugun energia hori. Zergaitik zen une honetan, elektrizitatearekin bereziki, badaukagu elektrizitate berriztagarria erosteko aukera, hainbat konpainien ikuspegitik, danek euki badaukadez, badauzkate, nire Iberdrola maitiak, baita ere aspaldian emoten dago, ez? Faktura bat, kontratu bat energia berriztagarriekin bakarrik ematen dagoana. Baina hor dauz baita ere, kooperatiba energetikoak, geurean Goiener, edo energia gara, som energia, aukerak izan badira, baina hori nolabait, nahiko ezaguna daneko sistema, prozesu bat da, eta nahiko erraz egiten dana. Beraz, komunitate energetiko bat egin nahi dugunean, pizkat haratago joan beharko ginateken, eta benetan planteatu ikuspegi zabal batetik, ez bakarrik elektrizidadaren sorrera, baizik eta gure kontsumo energetiko guztiak zelan eraldatu ditzak. Eta guzti honekin bat, esan bezala, sartzeko nengoan, azken unean enean sartu, baina beste aukera bat dago, eta baita ere, inbertitzeko aukera bat dago. Energia berriztagarriak gaur egun, nahiko inbertitzeko aukera interesgarria dira, nahiko errentagarriak izaten dira, eta badaude enpresa batzuk, non diru gutxi bateaz, 100 eurotik aurrera, ahalbiratzen dabe, zuek baita ere, trantsizio energetiko honek ematen ditueneko onura ekonomikoetaz baita ere baliatzeko. Eta kontu, sortze, fondo pribatu guztiak ja sartu dira, kapital guztia hor dabila lanean, guzti hontaz nolabait, aprobetzatzen, eta zergaitik guk ez dugun egingo, ez? Eta hortze, egon badauz aukerak eta nahiko errazak, ez? Nik uste, interesgarrienak une honetan, bai eko eta fundeen dirala, nahiko inbertzio basu batekin, albiratzen da bena, gau da, 100 eurogatik, nolabait, parte hartu daikezu, eta hortze, errentagarritasun ekonomiko bat baita ere lortu, ez? Eta honelako sistema energetikoan barneratuta daudeneko eragileak gero eta gehiago izatea. Eskerrik asko txapa hau aguantatzearren, izan da ia ordu bete, eta oin, zuen galderen eta erantzuteko presna, eskuak otzituta dauzkat. Ez da txaketan, eskuan asuntua da, ze gainera maila oso hotz da baikere eta hasiko nazala jartzen, baina ez da egatik. Esak.
nik aldera bat eta duda badakat eta hori galdetzen. Oan estatu ondoz, torre eolikoak, poligono horrek endian jartzeko, kriston barbaridadea, eskualde guztietan, eta jakinen eta Europa osoan gertatzen den hori, bakarrikan estatu da. Nik entzunoan, ekoenbez horrek langile batek rati programa bat dakata, esaten zoan, horrek Canal de la Manchan dagoen irla baten, 9 aerogeneradore jartzeko, bagatzen zoala, bukatzen zan herriari, asko zan, dirutza bat. Eta adibide bezala jarri zoan Katalunian, jarri zegoela beste herri baten, 40 torre eoliko, eta esoan pagatzen, eta bestien pagatzen zuen eguneko baja. Fondo inbertsio guztiak, hemen sartu izana, zer da? Gratis ematexeulako leku publikoa, gaizea dana, publikoa dana, enpresa pribatuek behar negozio etxeko, geugea tontuak, ala leku guztietan pasatzen da. Bueno, a ber, hasteko, mundu mailan leku guztietan gertatzen ari daneko gauza bat da. Eolika, printzipioz da, alde batetik, eolikako makroparke hauek, ez? Inbertzio altua eskatzen dabe, baina nahiko errentagarriak dira. Orduan, horreitik nolabait da gehien garatu daneko energiiturri berriztagarria eta haratago gehien garatuko danekoa. Egia da fotovoltaikak gorakada handi bat jasan dagoela azkenengo urteetan, baina badirudi oraindik ere beti egongo dela eolika fotovoltaikan aurretik. Hori, bueno, honelako pitonizoena egitea askotan ez da horren erraza, baina emoten dau, ez? Zeratik, esan bezala, nahiko errentagarriak diralako. Pentsatu daigun, adibidez, gure kasuan, hemen Euskadin, instalatzen daneko potentzia unitateko, fotovoltaika sortzen dueneko energia da 1000 ordu baliokide urtean, eta eolikak 3000. Vale? Hau da, 3koitza da bere produkzioa. Egia da, kostua baita ere garestiagoa dela, baina agian da bakarrik bikoitza, orduan errentagarriagoa da. Oin, zelan tratatzen diran honelako parkeak mundu mailan tokiz-toki asko aldatzen da. Vale, badaude leku batzuk non nahiko errasten daben, beste leku batzutan nolabait nahiko zerga handiak eta esartzen dabez. Geurian, gertatu izan dena da, energia berriztagarrien instalazioarekiko araudia garatzear dagoela. Eta hau nik uste, gainera, hau esan da guztio pentsatu daikazue, claro, Espainiako gobernuak eta ez da zer, ez. Kompetetziak Euskadi dauzka. Euskadi da, energia berriztagarriak Euskadin ezarri behar direneko modua zehaztu behar dauaneko administrazioa. Ez da egin, hasi da egiten, eta azkenengo albisteak ematen dauz, plangintza kajoi baten sartuko dela, eta 5 urte barru berriz ere atarako dela. Hanik hau, nolabait, egin dela eta lanean zebiltzela jakindakit, zen niegona sortze pixkat baita ere parte hartze prozesuan parte hartzen, ez? Nik uste dut hau dela nolabait kezkagarriena, ez? Hau da, benetan kompetentziak eta euskanak ez ditu kompetentzia horiek aurrera eroaten. Tarduan, guztia irekita dagoen unean, edonork edozer egin leike. Tor dago arazoa, ez? Adibidat jartzearren eolikarekin Danimarkan garapen eoliko nahiko handi bat egon izan da. Eta Danimarkan nolaiteko 2 modelu esarri ziren. Bata da Vattenfall modeloa ditzen dana, Vattenfall da Suediako enpresa publikoa. Eta Suediako enpresa publikoa heltzen zan leku batera, eta esaten zuen, nik hemen jarriko ditut 150 aerosorgailu. Hau da, itzelak dirango parkiak. Vale? Eta nolabait juten zan eta han plantatzen zituen. Vale, ia zer egin gabe. Eta dago este modelo bat, eta da modelo nolaiteko soziala, ez? Hau da, herri batzan dira herritarrok, eta erabakitzen dabez, behar dabela bertarako, aerosorgailu bat, edo 2, eta hori jartzen dabe. Normalean, makroparkeek Danimarkan erantzun sozial zabala
eukitzen ari dira, eta parke sozialek ez. Eta nik uste dut hau, baita ere, ikasi beharreko irakaspen bat dala, ez? Hau da, bertakoak parte hartzen da benean, alde batetik, lortzen daneko sistema fotovoltaiko, eoliko, dana alakoa, izango da, bertako beharretara aproposa, eta gainera, bertakoek erabakitzen dabe non jun behar diran instalazio hauek. Eta bertakoek jakite, inor baino beto, mendi punta hortan agian. Aerosorgailuak energia asko sortzen dabala, baina mendi punta hortan ez dakit zer dago eta hobeto beste mendi hontan jartzen dela. Vale? Orduan, hortzen nolabait baita ere, garapenerako eta sostengarritasunaren ikuspegitik zentzuzkoak direneko sistemak agertzen dira. Gero esan dakoa, hori ja zergena eta betikoa, hortze baitare planteatu behar dugu, une honetan, gure lur sailek zenolako kostua daukaten, zergaitik administrazio publikoek espropiazioak albiratzen da bezan negozio pribatuentzat, oda galdera asko irekitzen dira. Jarraitu eskero, baian ez dakit noizko amaituko genuken, ez, irekitzen direneko galdera guztiak erantzun nahiean, ez? Baina hemen ikuste agerian dala eta azken urtean bereziki gure inguruan Arabako parke eoliko batzuekin agertu daneko erantzuna, baina urrengoa, zeina hasi dira agertzen Gipuzkoan izango dira, urrengo parkiak, proposamenak, ikusi behar zenolako erantzuna sortzen da den, eta kasu askotan erantzuna zentzuzkoa izango da, baina helduko da une bat, zeinen ezin izango da ezer egin, naiz eta zentzuzko proiektu bat izan, zen ja jende guztia kontra daukazu. Eta hor, lortu dozuna da nolabaiteko aukera bat galtzea. Beraz, badakizu ez zelan dago une honetan, energia berriztagarrien ezarpenan asuntuan ikusten nahiko arduragarria dela. Horrekin izan dugu, zuk egiten dugu apostu bat, izkat tokiko jendia edo parte hartzea sustatzea, horan, barneratzeko nolabait. Zein uste duzu izan daitekela bidea? Nik nere ustez, logikoena da, gutxienez eskualde mailean, planteatzea eskualde bakotzak zenolako energiturriak eta zenbat energia sortu behar dagoan bere kontsumoa asetzeko, eta plangintza bat egitea eskualde mailean planteatuz, hemen toki honetan agian eolika jar daikegu, eta ez dauka zertan izan beharrik 200 metroko haize errota bat, izan liteke sistema txikiagoak, hemen agian fotovoltaika, teiatu guzti hauek baita ere ez dakit zer, hemengo basotik aprobetsatu eta biomasa atara, planteamendu bat, eskualde mailan, baina hau jakin dakigu nahiko utopikoa dela. Eta hortze, egon badago baita ere inbertsio pribatua eta inbertsio pribatua dan bitartean eta gure sistema kapitalista bat dan bitartean, hor egon badago eta eskubidea dauko egoteko. Bide hori ez dut irekiko. Orduan, ze gertatzen da? Araututa ez dagoen bitartean, egin leike inbertsio pribatuak nahi dauana. Eta hor dago gakoa, ez? Adibidea jartzearren, Balear Uhartetan, zelan egiten da, Balear Uhartetan bereziki fotovoltaika da erabiltzen dana, eolikarako lekua propos gutxi daude, eta bata da, Mallorcako iparraldeko serra, Tramontanako serra dala patrimonio de la humanidad, hau da, astu ezer jartzez, eta bestia da Menorca, la reserva de la biosfera. Baita ere, nahiko zaila, ez? Orduan, eolika oso mugatuta dago, eta orduan aukera fotovoltaika da. Fotovoltaikarekin, sisteman tamainan arabera, tramitazioa oso desberdina da, eta sisteman tamaina onditzen da neinean, nolabait gero eta korapilotzuagoa da baimena lortzea. Hori azteko. Bigarrenez, ezin dira espropiaziorik egin. Hau da, inbertsoreak adostu behar dau lurraren jabearekin ze preziotan erosten edo alokatzen dagoen. Hirugarrenez, tamaina
ertainetik gora, 5 megabatio, 5 megabatio 5 hektari antzera antzekoa da bertan Balear Uhartetan, hortik aurrera instalazioaren 20% gutxienez sozializatu behar da. Hau da, bertokoek kapitalean parte hartu behar dabe. Eta gainera, araututa dago baita ere zeintzuk diran. Instalazio hauek jartzeko lekua proposak eta zeinetan debekatuta dagoen. Bale, guzti hori ja araututa dago, eta orduan, nolabait bertan, sortzen ari daneko modeloa, nahiko modelo, korapilotsua da askotan, baita ere, jakitea zehazki zelan egiten dan, baina instalazioen tamaina ertaina 6 megabatiokoa da. Une honetan, estatuan penintzulan egiten direneko instalazio gehienak 100-tik gorakoak dira. Zeratik, zen mugarik ez dagonez. Orduan, arautu egin behar da, beste gure sistema produktiboaren, beste ia edozein aktibidade araututa dago. Zergatik energia berriztagarrien sorrera ez. Orduan hortze, izatez, errazagoa da komiartean lekuren baten, 300 hektareako parke fotovoltaiko bat jartzea, zure teilatuan panel fotovoltaiko bat jartzea baino. Orduan ikuste hortze, oraindik ere lan asko dagola, eta administrazio asko daude beste leku batera bira. Kokatzea bainaz. Mutriku batien adibidez, kuriosoa da, gaur fitur gira Madrilen ez, eta aspalditik biltzat, ematen ari garen edo komentatu izan dugun zera, mutrikuk 10 energia berriztagarri moeta desberdin dauz. Kuriosoa da, hasi Peña Gantzegi egin zuen Imanol Lenea txaletetik, non nagusiak esan zion Eiazu proiektua etxe batena ahalik eta eguzki gehien joko didana kanpotik eta barrutik. Eta egin zuen Andaluziako etxe baten filosofia, zer batekin, kristalera batekin, patio interior batekin. Orduan, dauzka argia dauka, eguzki argia kanpotik eta barrutik. Hori, 74 kontu egin. Gero dakazu geotermia, ondimotriza, hor daukaguna, seguidore solar bat geneukan herrian, oso kuriosoa gainera, pixkat zerak egiten duen, ekiloreak egiten duen funtzio, bera egiten zuena, eta hori, alako, alako trumoita zer batek, geosintesis, zera, trumoi handi batek hautsi zion zera, rodamentuak, hain zuzen, eta filkoekin behar izan zuen zeren. Ez izuen handi mogitu, eta ez dago ez laguntzerik, eta zarrain. Filko jarri zen. Nahi bezala, kuriosoa zen, nola egiten zuen segimentu, eguzkiaren segimentu, segidore solarronek, ez? Bueno, eta kuriosoa da zenbat gauza dauden alderdi horretatik. Baina, espreski honoko hau esan dut, bera. Eta da, igual, urbeiletik topatzen zaidan gauza bat, ez? Mutrikuko teiaturik handiena, kanpufur ondoan daukagu. Bai, sei etxe bizitza, 1.200 metro karratuko zera. Bataz beste, igual, eta 1.000 gora bai gintzen, metro karratuko teiatu. Oindela, 50 urteak egindakoa. Berriztatu egin behar da etxe hori. Berriztatu egin behar dugu, ni bertan bizin daita. Zer gomendatzen dugu hori? Ja, aholkularitza planak. Egin daikezuena da, behirau, gure eskolarekin hitzein eta gradua maerako lan bezala proposatu ikasle batek azterketa hori egitea, ez? Hau da, zein beharko litzateke, basteko, zorionez, diru laguntzak dauz. Eta diru laguntzek ja, indikazio bat ematen dabe, kasu honetan. Eta diru laguntzak zertarako doaz. Eraikinean fatzada eta hobetzeko, hau da isolamendua jarri, lehioak aldatu behar badira, eta instalazioak aldatzeko. Eta beraz, pentsatu une honetan, beroketarako eta urberorako ze erabiltzen den,
Eta beraz, hortze baita ere aldaketak sartu. Eta aratago baita ere, instalazioa berriztagarriak sartzeko. Zuk esan bezala, 2100 metro karratu, ikusi behar da ze orientazio, zenbateko itzal dauzkan, eta bar, hor azterketa bizkat sakonago eta egin beharko litzateke, baina ikusi adibidez, fotovoltaikak zenbat ematen dagoan, eta ikusi behar baita ere, haizeak emoten dagoan, zenolako norabidean eta zenolako intentsitatean, agian aerosorgailu txigitxo bat jartzea baita ere aukera bat izan liteke. Baina itzegin ikasleekin beraz. Bueno, eskolakin izan beharko litzateke eta guk nolabait proposatu gradu mailako lan bezala, ez? Eta hortzen nolabaiteko hasierako, goitikaneko hausnarketa bat izango da, zen azken kurtsoko ikasle batek ez dauia proiektu sakon bat egingo, baina bai ideia batzuk esan, ez? Eta adibidez analizi bat egin, eta esan, begira, hemen, isolamendua jartzen baduzue, ez dakit, energian 30% aurreztuko zue. Hori egin liteke. Horrekin esan nahi dizutena da, derrigorrez adibideetara joan behar da. Osea, nolabiteko popularizazio bat behar duela gai hau, ezta? Begira, gaur bertan, gaia superimportantea da 15 lagun gaur. Bertzen, eta mutiko biztan ez bajatu dira, Eskriminean eman dutela, alferdiak etxetik ikusi dutela. ez da duten? Bueno, grabauta egongo da, eta gero nahi dozun une guztitan ikus daikezu. Baina esan ere, badagoela alako gai hau bereziki popularizatzeko behar handi bat. Gehi esango dizut, lehen komentatzen duena herrian, ez? Geotermia daukagu, biomasa daukagu, ez ditugu ezagutzen, biomasarekiko gauza oso kurioso bat gertatzen da, horrela lantzen delako, hondarbetzek bereziki izugarrizko, zuaizpila eta biomasa ekartzen dut ezta? Eta hondartza dut eta bakizuen nola. Bueno, jasotzerakoan, enbor guztiak handu usten dituzte, eta desagertu egiten dira. Horrek esan nahi du? Norbaitek hartuko dauz, ez? Peletarekin edo eta zuaitzekin, biomasarekin lana egiten dutenak. Lana edo, etxean konsumitzen dutenak. Bai, baina, behira, hortarako izatez, nire ustez, tokiko herri komunitateak dira aukerarik interesgarriena, azken 20 urteetan energiaren munduan benetako eraldaketa bat sortzeko. Ondo planteatuta badauz behintzat, honelako hausnarketak egiteko lekua da, eta planteatzeko beira oezkenik hemen, ez dakit zer egin, eta tokiko beste batek esango zu, nik ez dakit zer egin eban, edo ez dakit zer ikusi eban, eta honek egin leike, eta hau da, hori izan litzateke tresna honen helburua. Hemen egon badauz, gertatzen ari dara da, une honetan, nolabait, 3 modelo desberdin sortzen ari dirala, honekiko, ez? 2 niretzat ez dira energia komunitateak, bata da, Eusko Jaurlaritzarekin ekiona proposatzen dauana, eta honek proposatzen dau planta fotovoltaiko bat, gainera, komi artean onditzoa, hau da megabatio batekoa, honek okupatzen dau gutxi gora bera hektarea bat pizkat gehiago, hau da, nahiko tamainakoa da, eta hori herritarron artean saltzen dagoeneko elektrizitatearen parte bat zeurea izatea. Hori da modelo bat. Bestea da, Edinor da Petronorren spin-off bat, energia berriztagarrietara zuzenduta dagona, eta honek dauka izatez izen honekin, tokiko energia komunitateak tek, eta honek proposatzen dagoena da bakarrik autokontsumo partekatu bat, oin estalkietan, normalean estalki publiko baten, udaletzean, kiroldegi baten, dana alakoa, hori erabiltzea, eta inguruan daudeneko 500 metrotan, daudeneko autokontsumo partekatu bat bezala sortzia. Baina da bakarrik sorreran. Eta ero badauz beste eraile batzuk, hortze dago, alde batetik Goiener, baina baita ere beste, Nafarroan badago lantalde nahiko interesgarri bat, besteak beste gainera energiaren munduan,
gehiengoak gizonek gara, eta hortze dira 6 emakume, beraz nik uste nahiko mahai gainean jarri behar daneko gauza bat dala, ez? Eta hauek proposatzen dabe, bai Goienerrek, bai talde honek proposatzen dago gauza bat pixkat zabalagoa eta zentzu honekin, ez? Hau da, azkeneko ideia da instalazio bat egitea. Abia puntua da, planteatzea, zelan kontsumitzen dugun, ze kontsumitzen dugun, ze ere indaikegun, eta zenola, adibidez, kontsumo energetikoa murriztu, garraio partekatua aukera bezala, ez bakarrik kotxe elektriko pribatua, baizik eta, baita ere, kotxea partekatzea eta 3 pertsona basoazie, amendik, ez dakit, Eibarrera, Goizero, agian kotxe bakar batekin egin daikezue, olako gauzak egitea kontsumoa murrizteko, eta gero ja planteatuko da, 2., 3. etapa baten, instalazio bat egitea, ez? Hau da, nolabait, proposamenari buelta ematea, baina benetan, proposamen sozial bat izatea, ez? Eta hortze lantzen da nahiko pobrezia energetikoan arazoa, eta besteen bat elementu, ez? Orduan hori da, nolabaiteko 3. eredua. Une honetan hori da inguruan gertatzen ari dana. Orduan, egiteko egon badauz ja proposamenak bereziki Gipuzkoan eta onja ez dugu horatzen zeintzuk diran herriak. Horatzen dut Donostik ekionakin ja hitzarmen bat sinatu dagoela, baina noindik ere nahiko hasita dagoela, baina uste dut Azpeitia eta Tolosa badaukatela, holako Zumaia. Baina esan bezala, ontze izenak nire buruan da auspizka trabesten alde batetik bestera, ez dut zehazki gogoratzen. Hortze badauz gauzak egiten, usteot Irunek daukala hitzarmen bat ez dakit eginda edo sinatzeko Goienerrekin, beste nolako komunitate bat lantzen hasteko, eta mugimendu asko hasi da egiten, oraindik ere gauzatuta ezer gutxi. Nafarroan bai Garezen badagola gauza bat, badago beste bat Aezkoan nahiko aurreratuta, Aezkoa dago ja Pirineotan, Orbaitzeta eta Baiara hori da, eta egon badauz, holako proposanak baita ere Nafarroan lantzen. Ez. Hori da, Goienerrek egingo lukenen zauritzateke bakarrik prozesu honen laguntzaile izan. Une honetan gehiengoak, modu baten edo bestetik, udaletzea da abia puntuko eragilea. Nik ezagutzen doa zenetan, zango nuke guztietan hasierako ideia udaletzetik datorrela. Baina ez dauka zertan alan izan beharrik. Hori da bigarren partia, ez? Hau da, ez da derrigorrez udaletzea izan beharrik, izaliteke auzo baten edo gune baten, 5 lagun zoro batzia eta esatea honelako zerbait proposatu dugu. Segatik ez. Tarduan, pentsaten astean, horekin hitz egin dezakegun, nolaiteko prozesu hau laguntzeko. Ez da, dauka parte bat dela kultura energetiko hori sustatzea eta kultura energetikoa energian alorrean aditua ez bazara, askotan ez da erraza, baina gero badago baita ere lan administratibo asko, gauzak nolabait erregulatu behar dira, araudiak nahiko, kasu batzutan nahiko komplexuak dira, eta beraz sortze baita ere beste laguntza batzuk behar izanen dira. Nik derrigorrezko modera nahazta dagoelako azken dugun honetan azaldudan nuklearra energia perdio. Beira, entzun daikezu oindala ia 10 eguneko programa zen horta esitzen genuen, baina naratago, ez. Zelan ordenatzen doan ere burua, oso labur azaltzeko. Energia nuklearrak arazo larri badauko. Ez bakarri nuklearrak, baina berezekin nuklearrak. Eta da, dirua amaitzen dela.
Bale, inbertsoreak ja, ez dabe energia nuklearrara begiratzen, eta jakin dago eta agerian da, etorkizuna energia berriztagarrietatik datorrela, eta energia berriztagarriek arazo gutxi sortzen da, ez? Eta gainera, nahiko merkeak dira eta rentagarriak. Energia nuklearrak arazo asko sortzen ditu, bakarrik eraikitzean ja, kriston arazoak daukiez, oso arestia da, eta rentagarritasuna gero eta gehiago dago kolokan. Bale, orduan. Zer gertatzen da, badagoela, herrialde bat Europan, beran industriaren parte, nabarmen bat, energia nuklearrean oinarrituta dagoela, eta da Frantzia. Orduan, Frantziak argi dauko Europar Batasuneko fondoak amaitu indirala, benetan gauzak onela jarraitu eskero. Zen Europar Batasunak une honetan, bere hurrengo hamarkadetarako bideratuko dituneko diruak, jungo dira, bai, Green New Deal deitu daneko hortatik, oda, paktu berde berria, eta bestetik, pandemiatik berreskuratzeko COVID-eko funtzetatik. Green New Deal hortan ja izan dabe, bakarrik, inbertzioa jun daitezkela azpiegitura berdeetara, eta nolabiteko inbertzio berdeetara. Eta pandemian errekuperazioko fonduan, eguneko 37 baita ere inbertzio berdeetara, azpiegitura berdeetara jun behar da. Orduan, oin arazoa da, eta hau, bere garaian, Europar Batasunak, ez zuen aurre ikusi, zehaztea sardan berdea. Eta, ze gertatu da, oindik ez da egin, eta hor dago taxonomia hitz famatu hau, azkenean taxonomia zailkapen bat da, besterik ez. Eta esatea, hau sartzen da berdean, edo ez da sartzen berdean. Frantziak, bere pataleta egin zuen Glasgowko COP26 gailurrean, horrekin bat, sartu zen Alemania, esaten, gas naturala baitere, eta azkenean, biak kolatu nahi da bez, edo ez, edo ikusi behar. Zer esaten dau Frantziak? Frantziak esaten dau, nuklearrak ez duela zeobirik isurtzen, eta beraz, garbia dela. Zeobirik isurtzen dauan edo ez, oso gutxi, baina pixka bai, hortze erregai radioaktiboak, hau da, sartzen da bezaneko pildorak eta sortzeko CO2 emititzen da, hortze bai, baina nahiko gutxi hori egia da, baina ondakin batzuk sortzen dituzu milaka urtetarako. Beraz, horren garbia etzara. Vale? Eta aratago, arriskutsua da, eta gainera, baina aratago, ze arazo une honetan Frantziak. Sortzen ari direneko edo, eraikitzen ari direneko, instalazioak, zentral nuklearrek, atzerapen galanta daukatela. Olkiluoto, oinbarriki, amaitu daugana Finlandian 15 urte eman ditu egiteko. Eta prezioa 3 kostu da. Flamanville, Frantzin, honek usteot ja badaro zala 10 urte eraikitzen. Eta kostua ja bikoiztutik aratago jundau, indik ez dakite non amaituko dauan. Bere teknologiarekin Txinan, honelako zentral bat utzi behar izan dabe arazoengatik, arrisku arazoengatik, hau da, nolabait dana kolokan dago. Eta, klaro, inbertzoreak alde batera egiten badabe, porrota izango litzateke bere aposturekeko. Eta, klaro, Frantzian gertatzen dana da, elektriziaren 80% nuklearretik datorre da. Hau da, beraiek, beren sistema energetikoa eraldatzeko egin beharreko esfortzua itzela da. Eta momentuz ez da begin, eta ez dirudi benetan egin nahi da benik. Orduan, klaro, ze gertatzen da Europar Batzordearekin, zen hau batzordearen proposamen bat da, batasuna esaten dugunean halako ente arraro bat da, baina hau izan da, batzordea, hau da, Ursula von der Leyen da lehendakaria, eta beraiek, oso berdeak diranak, gauza batzuterako esan da, ez batentzat, ez besteentzat. Nuklearra eta gas naturala sartuko dugu eta baimenduko ditugu honelako inbertzioak muga batzukin. Nire ustez, zentzurik ez dauko. Baina hemen azkenean horren atzeti dagoena da dirua, ez da besterik. Eta da, inbertzio hauek egingo diren edo ez. Eta, klaro, pentsatu behar dugu diru publikorik ez badago, eta diru publikoak esaten badau nik honetan ez dut inbertituko, zeingo da diru pribatuak. Esan honek ez dago etorkizunik, beraz nik ez dut ez da bere honetan inbertituko. Eta orduan, arazoa da dirurik gabe gelditzen ari girala. Ez da besterik. Eta orduan egin da bena da, ireki eztabaida bat, tokirik ez daukana, gainera nolaiteko
logikaren kontra doaneko kontzeptu batzuk sartuz, hau da, berdea eta nuklearra niretzat izango litzateke bakarrik berde fosforitoa, eta berdea eta gas naturala ja ez datoz bat. Orduan, hor dago une honetan gakoa, ez? Hau da, ireki nahi izan da bide berri bat Europa Batzordetik nolabait guztiak kontente egoteko eta nik uste nahiko, ikusi beharra zelan amaitzen den, baina nahiko bide arriskutsua da ireki dauanak Europar Batzordeak. Hemen bat duzu, energiaren plangintza hori Eusko Jaurlaritzak kajoi baten gorreko dela bitxinez posturtea. Erregulazioak arazoak daka bai alabai beti. Eusko Jaurlaritzak espaldin bai duten guztak hau eraik batez ere ban administrazio ambiental horregi eta hau eraik bultzatzeko. Baina herriak bere legislazioa egin dezake bere herri bato. Herriak regulau, esan, hemen egin hau eta hau, arazoa da biodibertsitatea eta energia sorreraren txokubidea. Bai, baina da, nire ustez, hau da ustezko txoke bat. Hau da, benetan ez litzateke egon beharko, energia berriztagarriak ondo ulertuko bagenitu, olako txokerik talgarik ez litzateke egon beharko. Zen, ja, hasierako logikak esango luke, hemen hau ez da jartzen. Hori izango litzateke lehenengo elementua. Ze gertatu izan da, PTSA ditzen dana da Plan Territoria Sektorial, energia berriztagarrien lurralde plan sektoriala, lanean egon didala, hau pizkat prestatzen eta bar, eta justu Tapia legea eta PIPS famatuak onartzen direnean, albiste bat agertzen da, eta hori da une honetan ikusi behar duguna benetan zein izango da honen etorkizuna, zeinetan berriz ere kontratatzen da, edo proposatzen da, oda, konkurtsoa irekitzen da berriz ere, lurralde plan hau garatzeko, eta epe muga uste dut 2025 dela. Claro, bertan parte hartu dugun, asko gelditu gara, hau zabalik esaten, honek zezan nahi dau. Hoi da, ja, komi artean, amaitzear zegoneko zen, egon badago ja zirriborro bat. Laster amaitzeko zegoneko proiektu bat, derrepente 5 urte gehiagoko epea dauko. Taldi berean, Tapia legearekin PIPS famatuak sartu dira. Zeinek esaten dauzan, Eusko Jaurlaritzak proiektu bati esaten badio aurrera doa, aurrera doa. Vale? Udaletzen mailatik, zer gertatzen da, udaletzen mailatik, aukerak egon badauz, eta hor dago, pegou famatuak eta ordenazioko plangintzak, zer gertatzen da, hauek normalean aldatzea, denbora asko motzen dagoela, eta lan larregi askotan, eta hori alde batetik, baina ikuspegi energetikoa normalean ez da barneratzen. Eta hon ikusten nahiko lan interesgarria izango litzatekeela, baita ere udaletzek beraiek propio definitzea zeintzuk diran beraiek behar energetikoak eta proposatzean behar energetiko horiek asetzeko zeintzuk diran toki baliogarriak. Zegatik, inbertsore pribatuak gauza bat argi daukate, eta da beraiei interesatzen jakela proiektu baten errentigarritasuna, baina baita ere proiektu horren bideragarritasuna. Eta proiektu bat, demagun hemen mutrikun esaten dela, hemen instalazio fotovoltaikoak egin daitezkela hemen eta hemen, edo eolikoak berdin dozt, eta inbertsore pribatu bat hemen zerbait egin nahi badau, lehenik eta behin jungo da leku horietara. Begiratzera ea benetan interesgarriak diran, eta interesgarriak badira, bertan egingo dago. Zegatik, zen ja badaki bertan bideragarria izango dela. Naiz eta agian, beren errentagarritasuna 7 izan behar 6,5 izan. Zun berantzat, askoz ez behar errazago izango da. Orduan, naiz eta gero Tapia legea etorliteken eta ez dakiz zer, hori ez da hitzakia baita ere leku bakoitzean bere kompetentziak erabiltzeko, guztia alden horrian arautzeko, zen horrek askotan baita ere lortuko dauana da nolabait inbertsoriak baita ere bertara jutea eta modu hortan egitea.
sartu beharko litzateke, bi ikuspegi, bata nahiko argia da, izate zaraututa dago, eta da ikuspegi klimatikoa, baina baita ere ikuspegi energetikoa nahiko interesgarria da plangintza hauetan sartzea. Derrigorrezko ez da. Ez dugu horatzen ontze, sostengarritasun energetikoko administrazio publikoen lege honetan, parte batzuk sartzen ziren nolaiteko ikuspegi bezala arauetan sartu behar ziala, baina ez dugu horatzen hau otesan edo ez. Zindotzot esan une honetan. Baina naiz eta derrigorrezko izan horrek ez da besan nahi. Ezin danik egin. Eskerrik asko. Ez horreitik. Suposatzen dut, galdetu dizutela, tarifa elektrikoaren aferaren inguruan, azterketarik badakazeko zazeran, eta bideragarri olako sistema, olako azpiegitura, gaur egun, ez esaten duen. Osea, Europa osoan, terminitzen dana. Ze energi turri hartzen duen, erreferentzi bezala tarifa aplikatzeko. A ber, hemen bi arazo dauz, ez? Gutxinez. Ian gehiago, hitz egiten noan enean, gehiago aurkituko da, ez? Baina, lehenengoa da prezioa zela markatzen duen, eta da, merkatu marginalista bat dela, eta hau, nik uste dut askotan esan dugula, ja, eta saldu, azkenengo teknologiak arestienak markatzen dagoela prezioa, eta adibidea zala hori, supermerkatura zoaz, eta bururatzen jatzu, ez dakit, kabiarreko latatxo bat eroste horreko 20 euro balio dauz, eta orduan gauza guztiak 20 eurotan ordendu behar dozuz, ez? Horrek ez dauka zentzurik. Hori proposatu izan da Europako Kontseiluan kasu hontan aldatzeko, Espainiako ministrak eskatu daban, Teresa Riberak, eta horrekin bat, hainbat herrik baita ere, beraien baiezkoa eman zuten, baina une hortan Kontseiluak esan zuen etzala unia, ez batzordeak esan zuen unia etzala. Baina, gero, bai esan dute, etorkizunean ireki beharreko eztabaida bat dela. Zegatik, gertatuko da beste arazo bat, etorkizun ertainean. Non, bereziki energia berriztagarriak sartuko diran, energia berriztagarriak oso prezio basutan sartzen dira, edo egiten dabe, beraien oferta, eta beraz, prezioak horren asko jaitziko dira, non, inbertzioak ez diran bideragarrik izango, zen ezin izango dituzte inbertzioak amortizatu, ez? Hau da, diru sarrera gutxi batzuk lortuko da bakarrik. Orduan, hemengo proposamena zen teknologiaka prezioak ordaintzea. Vale, ez da bardina, zentral nuklear bat, zen energiaz aparte, o da elektrizitatea da, elektroiak alde batera mugitzen eta bestera, hori elektrizitatea da, baina, adibidez, zentral nuklear batek ematen dagoena da egonkortasuna, eta hau sistema elektriko baten interesgarria da. Baina, energia berriztagarriak sortzen dabena da, oso modu merkean energia sortzen dabela. Eta gaz naturalak oso erantzun azkarra daukala, hau da, teknologia bakoitzak bere abantaiak daukos. Orduan, teknologia, beraien artean bai, konpetitzea eta enkante bat sortzea, baina gero prezioak nolabait media bat ataratzea. Eta teknologia bakoitzari dagokiona ordaintzia. Hori izan litzateke proposamena. Ikusi behar. Zer gertatzen da? Hau logika dela, eta beraz esaten digute, bai, baina, klaro, CO2ko baimenen prezioen gorakada, gehi gas naturalaren gorakedak egin dau elektrizitatearen prezioa goratzea. Eta hau, egia izango litzateke, ikusten ez badugu bereziki urrian eta azaroan prezio maksimo gehienak hidraulikak markatu dagoela. Eta ez gas naturalak. Hortze atzetik, espekulazio, mugimendu garrantzitsu eta interesgarri bat baita ere sortu izan da. Eta ez bakarrik eurian, hau sortu da, Europa osoan. Eta une honetan, gertatzen ari dana da, Frantzian 15, azken zenbak eta ala da, oker ez banau, 15 erreaktore geldirik daudela. Eta 15 hauetatik ez dakite guztiak berreskuratuko dituzten. Zen arazo teknikoak hasi dira erreaktore nuklear, hasi dira agertzen. Eta une honetan prezioen gorakadak eragiten dagoena Frantzia da. Energia nuklearra, merkea dala eta segurua dana, da Europako merkatu elektriko osoa tentzionatzen ari dana.
Eta hori da, azkenengo elementu divertigarriako artean, ez? Baina, bueno, hemen elementu asko dauz, merkatu librean eta merkatu erregulatuan daudeneko kontratuekiko borroka bat, enpresa elektrikoak nahi dabez gero eta jende gehiago merkatu librera pasatzea, ze gero beraiek nolabait moldatu dezakete zen nolako prezioetan, eta hor elementu asko daude barneratzen diranak, ez da oso erraza esate arazoa hemen dago, hau da, ez da bakarrik prezioak zelan markatzen dian, elementu askoz gehiago egon badauz, ez? Zen aldi berean, Iberdrolak esaten dutzu, une honetan energia sortzeko, elektrizitatea sortzeko, eta ez dakit, behiratu nahike ez deskonektau indot. Ez dakit, 200 euro behar dauzala, baina merkatu librean 60 euroko oferta bat egiten dutzu. Eta zuk esaten duzu, bueno, azaldu idazu, zelan egiten duzu nahu, ez? Ze gertatzen ari dan une honetan, eta badirudi baita ere hortze, kontratuen aldaketak garrantzia baita ere badaukala. Beste galderarik ez badau. Hemen tentzioa apurtzen dut. Baita zuei ere.